Guardia Zibilak atzo atxilotutako 4 lagunak aske gelditu dira Intxaurrondon deklaratu ostean. Belen González Peñalbaren omenaldian terrorismo goratzea leporatzen diete. Nazional 121 errepidea 15 minutuz moztu dute Arraiz parean Belateko obrak irauten duten bitartean nazioarteko kamioien garraioa debekatu dezatela eskatzeko. Nafarroako kutxaren desagerpenari buruzko ikerketa batzordeko agerraldi fase Enrique Goñik kutxako zuzendari ohiak irekiko du apirilaren 13an. Nafarroako gazte taldeek apirilaren 14ko manifestazioa babestu dute. Altsasuko auziko 8 gatzei elkartasuna adierazi eta epaiketa bidezko eta inpartziala izateko eskubidea aldarrikatu dute hainbat gazte kolektibok agiri batean. Iruñako udalak Pio 12. obren lizitazioa onartu du. Etorbideko korridore jasangarriko obrak Irunlarrea kaletik Basotxo kaleraino eginen dira maiatzetik azaroara bitarte. Pio 12. eta Basotxotik 4.483 joan etorri egiten dira bizikletaz egunero. Osasun departamentoak heriotza duineko behatokia abiarazi du. Nafarroan hiltzeko moduak eta heriotzaren prozesuari dagozkion pertsonen eskubidetan emandako aurrera pausoak ezagutzeko. Arratsaldeko 5:00 izan da manifestazioa autobus geltoki zarretik. Atzo izandako polizia operazioakin hasiko dugu gaurko albistegia. Guardia Zibilak atxilotutako 4 lagunak aske geratu dira Intxaurrondon deklaratu ostean. Belen González Peñalbaren omenaldian terrorismo goratzea leporatzen diete. Guardia Zibilak atzo goizean atxilotu zituen 4 lagunak Oiana Garmendia, Miren Zabaleta, Antxon López, Kubati eta Olatz Dañobeitia aske gelditu ziren Intxaurrondoko kuartelean deklaratu ostean. Oiana Garmendia izan zen irteten lehena, arratsaldeko 3:00 ordu erdi geroago Miren Zabaleta atera zen. Azkenik Antxon López eta Olatz Dañobeitia aske gelditu ziren arratsaldeko 4:00 aldera. Guardia Zibilak 4 pertsona horiek atxilotu zituen atzo Belen González Peñalba hildako etako kidearen omenaldian terrorismoa goratzea egotzita. Garmendia Gernikan atxilotu zuten, Antxon López Zarautzen hartu zuten atxilo, Zabaleta Iruñan eta Dañobeitia Bilbon. Laurak Guardia Zibilak Donostian duen kuartelera eraman zituzten. Ezker Abertzaleak antolatuta 2017ko azaroaren 18an egin zioten omenaldia González Peñalbari, Lazkaon. Bertan izan ziren besteak beste Arnaldo Otegi EH Bilduko koordinatzaile nagusia, Fernando Barrena sortuko kidea edo Rafa Díez Usabiaga labeko idazkari nagusi izandakoa. AVTek ekitaldia debekatzea eskatu zuen auzitegi nazionalari, baina epaiak baztertu egin zuen. Gerorako bitek salaketa aurkeztu zuen auzitegi berean. Fiskaltzak auzia artxibatzearen alde egin zuen. Atxiloketek erreakzio soka luzea ekarri dute, besteak beste sortuk EH Bilduk eta Jaurlaritzak hitz egin dute operazioaren inguruan. Nazional 121 errepidea 15 minutuz itxi egin dute Arraiz parean Belateko tunelen lanek iraun bitartean nazioarteko kamioien garraioa debekatu dezatela eskatzeko. Nazional 121 errepidean bizi duten egoera salatzeko eta Belate eta Almandozko tunelen lanak eragingo duten trafikoa astuna salatzeko lehen mobilizazioa egin dute Arraizko bentan ordu laurden trafikoa moztuz. Nazionala 121 errepide inguruko alkateek bilera izan zuten martxoaren 19an astelen goizean Manu Ayerdi Nafarroako gobernuko presidente ordearekin eta bere eskaria argia azaldu zioten. Maiatza bukaeran hasiko diren Belate eta Almandozko tunelen egokitzapen lanek irauten duten 7 hilabetetan nazioarteko bidea egiten duten kamioiak errepide horretatik ibiltzea debekatzea. Manu Ayerdi presidente ordeak aldiz uste du Belateko errepide zaharrean inbertitzeko asmo duten 1,5 milioi euroekin eta Foruzaingoaren presentzia areagotuz eskaini dezaketen segurtasun maila arrazoizkoa dela. Horregatik gobernuek debekua baino nahiago du nazioarteko garraioko kamioiei bertze bideak erabiltzeko aholkua ematea bertzerik gabe.
Ayer direkin bildu ondotik beraien iritzia eman zuten inguruko alkateek. Joseba Otondo Baztango alkateak adibidez aipatu zuenaren arabera, zentzuzkoena nazioarteko garraioan dabiltzan kamioiak bertze errepide batzuetan ibiltzea da. Olabeko bizilagunek 3 egunez eta 24 orduz grabatu dute errepidea eta irudien arabera egunero 3.900 kamioi pasatzen dira. 2007an egunero 2.600 igaretzen zirela dio Nafarroako gobernuak, beraz, 123 igo da kopurua azken urtean. Azken 4 hilabeteetan 14 istripu izan dira 5 hildako eta 5 zauritu larrirekin. Denbora berean A15 errepidea 3 istripuarin bertzerik ez dira izan. Gainera, Belatiko tunelen lanak eginen dituzten bitartean, Gipuzkoan ere San Lorenzoko tunela moldatzeko asmoa dute. Hortaz, alkateen ustez, bi administrazioetako batek lanak gibeleratu beharko lituzke. Nafarroako kutxaren desagerpenari buruzko ikerketa batzordearen agerraldi fasea Enrique Goñi kutxako zuzendari ohiak irekiko du apirilaren 13an. Nafarroako kutxaren desagerpenari buruzko ikerketa batzordeak erabaki du PSN-ren abstentzioarekin eta UPN eta PP-ren aurkako botoekin Enrique Goñi Nafarroako kutxako zuzendari ohia izan dadila datorren apirilaren 13an agerraldi fasea irekiko duena. Hasiera batean maiatzaren 28erako zegoen aurreikusita agerraldia, baina batzordeak agerraldia aurreratzea erabaki du diputatuen kongresuan garatzen ari den Espainiako finantza krisiaren eta finantza asistentziaren inguruko ikerketa batzordean agerraldia egin behar baitu. Otsailaren 7an aho batez onartutako agerraldien egutegiak berdin jarraitzen du, nahiz eta agerraldi guztiek astebete atzeratuko diren ekainaren 15an amaituz. Agerraldiak datorren apirilaren 13an hasiko dira. Lehenbiziko saioan Enrique Goñik hartuko du hitza Nafarroako kutxoko zuzendari ohiak. Urrian ikerketa batzordeara azaldu baitzion agerraldian parte hartzeko borondatea ikertzen ari diren ekintzak argitu ahal izateko. Ondotik etorriko dira Lorenzo Riezu eta Manuel López Merino Nafarroako kutxako zuzendari nagusi ohia eta Iruñeko udala aurrezki kutxako zuzendari nagusi ohia. Jose Antonio Sarria, Nafarroako kutxako kontrolerako batzordeko lehendakari ohiak eta Jose Antonio Asianek, Kaneko administrazio kontseiluko lehendakari ohiak testigantza emango dute. Jose Carlos Hernández Barrasus, 2010-2011an Ens Jaun enpresak burututako txostenaren sinatzaia eta Francisco García Valdecasas, Deloitek burututako Noel txostenaren sinatzaileak ere azalduko dira bertan. Alberto Pascual eta Amaia Arrandez Nafarroako kutxako idazkari ohiak eta Nafarroako kutxako administrazio kontseiluko idazkari ohiak ere bertan egonen dira. Juan Oderizek eta Roberto Dukaiek jarraituko dute agerraldian. Hauek Nafarroako kutxako eta Banku Zibikoko zuzendari ohia eta Nafarroako kutxako estrategiaren arduradun ohiak izan ziren. Yolanda Barzinak ere testigantza emango du Nafarroako gobernuko lehendakari ohi bezala, baita Álvaro Mirandak ere Nafarroako gobernuko ekonomia eta ogasunerako kontseilariak izandakoak ere. Azken agerraldia ekainaren 8an Miguel Sanzek egingo du Nafarroako gobernuko lehendakari ohiak. Nafarroako gazte taldek apirilaren 14ko manifestazioa babestu dute. Altsasuko gazte 8 gazte auzipetuei elkartasuna adierazi eta epaiketa bidezko eta inpartziala izatea aldarrikatu dute hainbat gazte kolektibok. Altsasuko auziko epaiketa gero eta gertuago dago. Hilabete baino gutxiago falta da eta hasi baino 2 egun lehenago apirilaren 14an manifestazioa egingo dute Iruñan 8 gazte auzipetuei babes adierazteko eta auziaren neurrigabekeria salatzeko. Atzo Nafarroako hainbat gazte kolektibo bat egin zuten deialdi horrekin eta agiri bateratu bat aurkeztu zuten fiskaltzaren eta akusazioaren zigor eskaera neurrigabe eta justifikaziorik gabekoak salatzeko. Kolektibo guztien izenean Cristian Zerbillak aldarrikatu zuen pertsona orok duela epaiketa bidezko eta inpartziala jasotzeko eskubidea, baina uste dute kasu honetan bi ezaugarri horiek ez direla inondik inora betetzen. Aniztasuna da nagusi kolektiboen artean, politika arloan EH Bilduko gazteak, Ernai, Egi gazteok bai, orain mugituz, eraldatuz eta gazte komunistek sinatu dute. Gainera gizarte arloko beste hainbat kolektibo daude, hala nola, Hortzadar, Mugatuz, Herriberriko Oihua, Herriberako gazteak, gazte taldeak eta bar.
Agiriaren sinatzaileek agerien utzi dute gazteak kriminalizatzeko saiakera bat izan dela eta beharrezko ikusten dute gertaera horien tratamenduaren larritasunari buruzko gazteriaren kontzientziazioa. Gaur, hemen gaude batez be planteatzen dugulako prentsaurreko bat, manifestu bat Altsasukoen gazteon alde aurkezteko. Aurkeztu egin izan dugun manifestu hau, bada jende, pertsona eta plataforma askoren elkarketa bat, eta bertan politikoki pertsona asko gerturatu egin izan gara. Manifestua hurrengoa da. Gazteria Altsasuko herriaren alde izenburu ezarri dugu. Nafarroako gazte kolektibo, talde, antolakunde eta elkarte desberdinek Altsasuko kasua deiturikoaren trataera juridiko eta mediatikoa gaitzesten dugu eta gure elkartasuna adierazten diogu bai salatutako pertsonei, baita haien senitarteko eta lagun guztiei. 2016ko urriaren 15ko goizaldean, Altsasuko taberna batean gertatutako liskar baten ondoren, herriko 8 gazte terrorismo ekintzak zirela eta salatu zituzten. Horietako 7 behin-behinean espetxeratuz, eta gaur egun horietako 3 oraindik espetxean daudelarik. Gazte hauek ez dute intimitate eskubiderik eduki, horien nortasunak argitaratuak izanik. Epaitegiaren zitaziorik gabe atxilotu zituzten, toki eta ordutegi publikoetan, naiz eta aurretiaz eta modu voluntarioan deklaratzera joan izan. Tokiko epailea edukitzeko eskubidea ukatu zaie, eta legelari entzutetsuek azpimarratu duten moduan berme prozesalak ukatu zaizkie. Hala nola, defentsa eskubidea, erantzunkizunen individualizazioa, legearen interpretazio ez edagarriak, proportzionaltasuna edota arbitrariotasun eza. Bestalde, ekintza hauek terrorismo delitu kalifikazioa edukitzearen aurka egin dute Nafarroako erakunde gorenek, eta kausa hau Nafarroa instruitu dadin eskatu dute. Azpimarratu beharra dago Nafarroako probintzia auzitegiak 2017ko martxoaren 23ko bere autuan ez zela ustezko terrorismoaren ekintza baten burutzea agerian uzten duen indiziorik arrazionalik ikusten. Gertakari hauen trataera, bai juridikoak, bai mediatikoak ere, Altsasuko gazteria kriminalizatzeko saiakera uzten dute agerian. Horregatik, beharrezkoa deritzogu gertakari hauen trataeraren larritasunari buruz Nafarroako gazte guztion kontzientziazioa. Egoera honen aurrean, agiri hau izenpetzen dugu gazte antolakundeek eta ordezkatzen ditugun gazte guztiek ondoko adierazpena plazaratu nahi dugu. Nafarroako gazteen elkartasun eta animo guztia helarazi nahi diegu kausapean dauden 8 gazteei, haien lagunei, senitartekoi, ikasketakidei, lankidei eta gainontzeko ingurukoei. Gertakariak, delitu terroristen tipifikazioaren auzitegi nazionalean, instruitzea eta azkenik epaitzea salatzen dugu. Europar Batasuneko funtsezko eskubideen kartan dioenaren aurka ere egin dezaten zigor eskaerak baitaude. Gertakari horiek, Nafarroako probintzia auzitegian instruitu beharko liratekela uste dugu. Auzitegiak berak hasiera batean iritzi izan duen moduan. Auzitegi nazionalaren eta auzitegi gorenaren iritzia aurkakoa izanik. Zeharo, neurrigabea eta justifikaziorik gabekoa deritzogu fiskalitzaren eta akusazioaren aldetik eskatu diren zigorrak, bai eta kautela neurrien mantentzea. Kausapean dauden 3 lagun oraindik espetxean baitaude Altsasutik 100 kilometrora. Horregatik, haien berehalako askatzea eskatzen dugu. Halaber, kausa politizatzeko eta izaera terrorista emateko sektore jakin batzuetatik egondako interes handia gaitzetsi nahi dugu ere.
Inolaz ere baita horrelakorik. Bitartean, herriaren eta bertako gazteen irudi distortzionatua erakutsi dutelarik. Eta horiek, haien bizilagunekin erakutsitako elkartasuna eta gaitasun mobilizatzailea eta parte hartzailea baloratu nahi dugu guk. Horregaitik, guztiagatik, esparru eta erakunde ezberdinetatik proportzionaltasun, justizia eta oreka printzipioi errespetua eskatu dieten, ahots ugarirekin bat egin nahi dugu. Pertsona orok epaiketa justu eta inpartziala edukitzeko duen eskubidea eta defentsarako eskubidearen bermea aldarrikatuz. Azken batean, 8 gazte Altsasua epaituko dituzte apirilaren 16tik aurrera Espainiako Auzitegi Nazionalean eta horien bizitza goitik bera baldintzatu dezake epaiketak. Urriaren 15ko goizaldean izandako liskarraz geroztik gertatu denak jada baldintzatu du erabat euren bizitza. 3 gaztek, Adu Ramirez de Aldak, Oian Arnanzek eta Jokin Unamunok espetxean jarraitzen dute, baina guztientzat fiskaltzak egiten dituen eskaera oso handiak dira. 12 eta 62 urte arteko espetxe zigorrak. Epaia instruktoreak, fiskalak eta akusazioak terrorismo delitu egotzi diete. Agirian, gazteek nabarmendu dute, Europako Batasuneko funtsezko eskubideen gutunaren aurkakoak direla eskaerak eta Nafarroako Lurralde Auzitegian epaitu beharko litzatekeela. Eta Iruñako udalak Bertzalde Pio 12. lanen lizitazioa onartu du. Lanak Irunlarrea kaletik Basotxo kaleraino eginen dira, maiatzetik azaroa bitarte. Iruñako udalako obren lizitazioa onetsi du ia 2 milioi euroan zirkulazioa pareago duten bidegurutzeak eta oinezkoendako pasabide seguruagoak eta zuzenagoak dituen korridore bat egiteko asmoz. Iruñako udaleko tokiko gobernu batzarrak onetsi du proiektu honen kontratuaren lizitazioa, halako proiektu bat zen oinezkoak eta garraio bide jasangarria lehenesten dituen mugikortasun kontzeptu berri baten alde egiten baitu. Hiri ekologiako eta mugikortasuneko zinegotzi ordezkari Armando Kuenkak, hiri bizigarriko eta etxebizitzako zinegotzi ordezkari Josia Baurreak, hiri kontserbazioko eta proiektuetako zuzendari Kristina Arregik eta hiri ekologiako eta mugikortasuneko zerbitzuko arduradun Alexia Kantok xehetasunak eman dituzte Pio 12. etorbidean gauzatuko den proiektuaren inguruan. Nafarroa etorbidearen eta Irunlarrea kalearen arteko tarte hori aurrerago landuko da. Izan ere, hiri kontserbazioko eta proiektuetako zuzendariak azaldu dutenez, tarte horretan ikerketa xehatuago bat egin behar da. Jada abian dagona. Eta hain pixkate Armandok zioenaren arabera, hor berak nola planteatzen zuen proiektu hau, Pio 12ko proiektuak bat egiten du amalizazio proiektuarekin eta sortzen ari garen mugikortasun jasangarriaren inguruko proiektu guztiekin, nolabait planifikatzen ari garelako hiria beste modu batez, eta proiektu hauek hortan kokatzen dira, eta filosofia bat dagoela, honen inguruan 880 filosofia horretan, non begiratzen dugu 165 porzentai horretan populazioaren porzentai, non jende hikia eta aldua, aurrak eta txoak hor kontutan hartzeko, eta askotan alboratu edo kanporatua daude gaur egun esparru publikotik. Eta albiste honekin lotuta Pio 12. eta Basotxotik 4.483 joan etorri egiten dira egunero bizikletaz. Datu hauek Iruñako udaleko mugikortasun alorrak eman ditu. Hau ondorioztatzen da Iruñeko udaleko mugikortasuneko alorrak dituen datuetatik. Lehenengo aldiz, iazko maiatzaren 3an bildu ziren datuok eta emaitza horiek berretxe egin ziren, Eguberrien aurreko egunetan egindako zenbaketa berrian. Etorbide horretan Irunlarrea kaletik abiatuta eta alde zarreraino 4 zenbaketa puntu paratu ziren eta honako datu hauek eman zituzten. Basotxo kalean 1.481 txirrindulari zenbatu ziren, Antxo Azkarraren etorbidearen elkargunean 1.482 joan etorri. Iturrama eta Errioxa kalen bidegurutzean 932 eta Irunlarrea kalearen elkargunean 680. Egun horretan bertan txirrindulari kopurua zenbatzeko beste 20 zenbaketa puntu paratu ziren hirian barna eta horietako bitan besterik ez ziren Basotxo kaleko kopurua gainditu. Errekoleten plazaren eta Gipuzkoako etorbidearen elkargunean
elkargunean eta Carlos hirugarrenaren etorbidean eta San Fermin kalearen artean. Pio 12. eta Antxo Azkarraren etorbideen elkarguneko kopurua beste puntu bakar batean gainditu zen, Zamarkileen zubian. Beste puntu hauetan ere txirrindularien trafiko nabarmen antzeman zen, Zezen plazan inguruan, Medialuna parkean Armada etorbidearen eta Txintxilla generalaren kalearen artean, ospitalgunean, Nafarroa eta Barañaingo etorbideen elkargunan, Cuatro Vientoseko biribilgunean, Gipuzkoako Sandu Zelai eta Marcelo Zelaieta etorbideen elkargunan, eta Marcelo Zelaieta etorbideak eta Errota Zarko kaleak bat egiten duten puntuan. Osasun departamentuak heriotza duineko behatokia abiarazi du. Osasun departamentuak heriotza duineko behatokia abiarazi du, Nafarroan dauden hiltzeko moduak ezagutu eta heriotzaren prozesuari dagozkion pertsonen eskubideetan eta bermetan emandako aurrera pausoak neurtzeko asmoz. Eskubide horiek 2011ko lege batean jasota daude eta horien artekoak ditugu informazioa jasotzeko eskubidea, esku hartzeari uko egiteko eskubidea, aurretiazko borondateen agiria, minaren tratamendua, zainketa aringarriak, etxea hiltzea hautatzea, sinesmenen araberako laguntza espirituala edota senide eta zaintzaileei zuzendutako laguntzak besteak beste. Araudian ezarritakoaren arabera teknologia, bizitza kosta ala kosta luzatzeko tresnantzat erabili beharrean, hiltzeko prozesuan sufrimendua arintzea lehentasun izanen duten egoeren berri mesedeetan erabili behar da. Esku hartze sanitarioa pertsonen askatasunarekiko, sinesmen pertsonala eta espiritualarekiko eta autonomoarekiko errespetuaren menpean jarriz, heriotza duina deritzona erraztuz. Hala ere, alderdi hauek ez dira aski aztertu, hori dela eta egokitzat jo da heriotza duineko behatokia sortzea, esparru honekiko interesa duten sektore profesionalen eta herritarren partaidetzarako organo kolegiatua. Eta gaurko albisteekin bukatzeko euskararen ofizialtasunaren alde kalera ateratzeko deia egin du Euskal Herrian euskarazek. Manifestazioa larunbatean izan eta arratsaldeko 5:00 autobus geltoki zaharretik abiatuta. Euskarari jarritako muga gainditu eta ofizialtasunera jauzi egiteko ordua dela adierazi du Euskal Herrian euskarazek. Larunbatean izanen da mobilizazioa, hilaren 24an arratsaldeko 5:00 autobus geltoki zaharretik abiatuta. Euskal Herrian euskaraz taldeak agenda politikoaren erdigunean kokatu nahi du euskara, eztabaidaren lehen lerrora eraman da ofizialtasuna eta normalizazioa. Euskaldunen hizkuntza eskubide menpekotasun egoera gainditzeko ezinbestekotzat jo dute jauzi kualitatibo eta kuantitatiboa egitea, eta horregatik eginen da martxoaren 24an manifestazioa. Goazen orain eguraldiaren iragarpena zein den ikustera. Zerua lainotsu edo oso lainotsu egongo da, arratsaldean lainoak gutxitu egingo dira. Goizean goize prezipitazio txiki egingo duan hemenka elurkota 300-500 metro inguruan egongo da. Goizean 500-700 metrora igoko da. Ipar osagaiko haizea ahul-bizia ibiliko da bolada gogorrekin. Egunaren bukaeran indarra galduko du. Temperatura gutxi igoko da, izotz txikia egingo du. Ostegunean goizaldean eta goizean goiz zerua tarteka lainotsu egongo da eta baliteke prezipitazio txiki egitea. Eguerdialdean lainoa gutxitu eta zerua laino gutxikin geratuko da. Goizaldean elurkota 500-600 metro inguruan egongo da. Norabide aldakorreko haizea ahul ibiliko da. Egun amaieran hego osagaiko haizea nagusituko da eta indarra hartuko du. Temperatura minima gutxi edo nahiko jaitsiko dira eta maximoak nahiko igoko dira. Martxoak 21 gaur asteazkena goazen egunak utzezkun albisteen errepasoa egitera titularrekin. Guardia Zibilak atzo atxilotutako 4 lagunak aske gelditu dira Intxaurrondon deklaratu ostean. Belen González Peñalbaren omenaldian terrorismo goratzea leporatzen diete.
Nazional 121 errepidea 15 minutuz moztu dute Arraiz parean belateko obrak irauten duten bitartean nazioarteko kamioien garraioa debekatu dezatela eskatzeko. Nafarroako kutxaren desagerpenari buruzko ikerketa batzordeko agerraldi fase Enrique Goñik kutxako zuzendari ohiak irekiko du apirilaren 13an. Nafarroako gazte taldeek apirilaren 14ko manifestazioa babestu dute. Altsasuko auziko 8 gazteei elkartasuna adierazi eta epaiketa bidezko eta inpartziala izateko eskubidea aldarrikatu dute hainbat gazte kolektibok agiri batean. Iruñako udalak Pio 12. obren lizitazioa onartu du. Etorbideko korridore jasangarriko obrak Irunlarrea kaletik Basotxo kaleraino eginen dira maiatzetik azaroara bitarte. Pio 12. eta Basotxotik 4.483 joan etorri egiten dira bizikletaz egunero. Osasun departamentoak heriotza duineko behatokia abiarazi du. Nafarroan hiltzeko moduak eta heriotzaren prozesuari dagozkion pertsonen eskubidetan emandako aurrera pausoak ezagutzeko. Arratsaldeko 5:00 izan da manifestazioa autobus geltoki zarretik. Eta hausia izana dena gaurkoz, bertzerik ez, mila esker zuen arretagatik eta hasta Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.